Nola ekin dezakegu 2050 margarren urtean hori ez gertatzeko? Lehenengoz, energia elektrikoaren kontsuma murrizta. Eta nola? Badibidez, eguzki panel batzuk jartza, eta horrela eguzki energia gehiago aprobetsatzen dugu. Beste gauza bat oso garrantzitsua da biziklatzea. Eta plastikozko, ontzi guztiek biziklatzeko edukintzera botatzea, eta ez lurrera. Ere bai ur kontsumoa mugatu eta zuhaitzak landatu, aire girotuen erabilera murrizteko. Orain badakizue nola zendu beharko dugu gure planeta, hori ez gertatzeko.